Zeharreko 17. domeki honetan. Banatze erronka badala, banatze elkartean bizitzea eta jasotako doeak garatzea erronka da. Kristogaz bat egiteagitik sortzen den ezinbesteko eskuzabaltasun hori bizitzeko dalako. Kristo berak hartu eta ugaldu egiten ditu gure doeak, baina bere eskuetan izteko eskuzabala garenean bakarrik. Ezin dugu itxaron kesatu ordez orain eta hemen janguikoen erreinu eraikitzeko ahalegina egin behar dugu. Banatzea autortzen dugunean besteek egin behar daben datorkigo burura. Baina guri dagokigu urratza emotea. Eta gure doeak janguikoen erreinu orain eta hemen eraikitzari begira eskaintzea eta garatzea. Ekiteko prest egon behar dugu eta gure bostogiatek eta arrainak bizitzaren mahaian gainean jarri. Zea garrantzitsua dan, pobren artean daukaguna banatzea, gure ogizatia eskaintzea da. Erreinuaren mahaia eta eukaristia mahaia ahalbideratzeko. Zen garrantzitsua dan bakarrik bizi direnei gure denbora motea. Zen garrantzitsua da alaitasuna, konpainia dirua lana banatzie. Eukaristia banatzea dela. Ogien ugaltasunan kontaketak euskaristiak esenez jabetzen laguntzen duzku. Hasierako kristauek eukaristian eta kristoren ereduari jarraituz, erendoeak ingurukoei laguntzeko eskaintzen ebezan. Ez iran eukaristiara eskutsik, pobren artean banatzeko ezer barik. Bigarren gizadian San Justinok adore moten eutzen kristaui eukiena banatu eien. Umezurtze talargunei gaizotasun eto beste arrazoien baten eraginez sufritzen egozanei. Presoei kanpotarrai hau da, behar izanean egozan guztiei laguntzeko. Ogien ugaltzen haren historioak edo parabola de egiten behar duzku Jesusen egitasmoak jabetu gaitezen. Pertsona guztiak janaritu eta guzti bizian bon. Ta nahi eta rebalez ogia eta arrainak banatzera eroan godaituan, znietasuna batu. Domekero sentitu behar dugu, dei hori eukaristia hogi beretik jatera banatzen garanok. Baina gure doaiak ez dauz bakarrik materialean dago ipinite. Bakotza daukagun duintasunak bizi eta zabaldu behar dugu. Bakotzari dagokigu ikusi, berrikusi bere bizitzan dauzan gauza honak eta nola ipini aldau jangoikoaren eskuetan barri ona izateko eta zabaltzeko. Ez dago beste irten biderik. Bakotzak egin behar dugu ibinbidea barri ona izateko. Barri ona gure duintasunak munduari laguntza moteko pres eta jangoikoa gandik datorkidan maitasuna geure ganatu, gero baita be zabaltzeko. Oi jainko, zugan uste ondabenen besa sarana. Zugarik ez da ezer sendorik, ezer santurik. Erakutsi guzu zure errukia hundia. Zu gidari eta erakusle zaitu gola. Zuhurtasunez balia gaitezan, lurreko gauzez, eta oraintzetik betiko ondasunei lotuta bizi gaitezan. Eukaristian lehen otoitza, honegaz hasten da. Jangoikoaren maitasuna providentea erakusten duzkun naberagan, konfientza, eta itxaropen da benentzat. Jainkoak eurak emoten duzku indarra, eta laguntzen duzku, santutasun bidean. Gugana bere errukia izuriz, eta gure altasun eta erorketa uneetan aurre egin ahale izan degun. Kristok eurak ere ikusten duzku bere bizitzagaz bidea, hau da, irakatzi eta gidatzen gaitu, iragaunkorradan oro tresna izan dadin. Gangoikoregatik datozen eta moten ez diran ondasun horrek, betirekoak diranak eraikitzeko. Gaur egungo evangelioaren analogia politagaz astaten dan ogia eta arrainak eukasten ditzan, ogia eta arrainak erakusti eurako aristian betierako bihurtzeko. Onartu jauna zure eskuzabaletik, hartuta ekarri deutzu guzan eskaintzak egizu. Misterio santonek zeure grazian indarrera gilea santo egin dagiela orain. Gure bizitza eta gidatu gagia esala betiko zuenera. Oparien gaineko toitzonetan jaunak lehen emon duzkun jasotzen da. Jangoikoain eskuzabaltasuna kreazioaz geure eskuetatik pasaten da. Zorkuntza hogi tardau bihurtzeko. Eta holan, eukaristian lagundu alizateko. Ospatzea harri garala espimarretzen eban. Jangoikoaren poterea da hogia tardagoa gure bizitzaz.
jardun eta santutu egin dauzana. Eukaristia betirako posetarako bidea izan zedin, gure etxipenerako erremedio izan dadin, gure bizitza jaso dugun betierokatasunari, egindako deiaren isla izan dedin. Gaur, zure familia, hau zure hitza entzuteko eta zatitutako dugun zure ogi bakarretatik jateko batu da. Hola, jaun berpistoaren oroigarri ospatzen dau, eta beste domeka baten zain bizi da, iuntxerik izango ez dauan eta gizadia zure atsedenaren sartuko dan. Domekaren zain, orduan zure aurpegi ikusiko dugu, eta zure errukia goratuko betiren beti. Urtean zarreko 10. prefazioa, jaunaren eguna. Prefazio honek gaur hitz egiten dizku nola Jaungoikoen familia hitza entzutera eta jaunartzaren inguruan bilduta dagoela. Entzuten dugun hitza, Kristoren eskutik Jaungoikoen erreinua eraikitzeko guztiok ditugun doaienak Jaungoikoen eskuetan jartzera garamatzana. Horrezagatik, bizitza bakar eta zatituko ogiaren jaunartzari buruz hitz egiten dugu. Bildutako testuak ez dira zestoak ez dira osokoak, duratuta alizateko zatituta egon dira. Gaur Kristo gutako bakoitzarekiko duen maitasuna, amaigabearen oroimena egiten dugu, igan domekan egun batean Kristorekin, Jaungoikoen erreinuan iuna barnik gabe, igan domeka hori ospatu izango dugulakoan. Eukaristia sakramentu hartu dugu, jauna, zure semearen biztueraren betiko oroigarri berak, ernigurri bako maitasun esemon duzkun, doai hau izan dakigula salba señorako. Eukaristia maitzeko jaso dugun sakramentu santua, Kristoren inaren memoriala, Kristoren irudiak izaten lagundu daigula, eskatzen dut zago jaunari. Kristok eurak emundako doaian hori, salba iturria eta gure bihotzetarako onuragarri dalako guretzat. Eta Kristo gutako bakotzari dinoskun maitasun ukaizinaz jabetu gaitazan. Astion izan.